Lehenik eta behin izkerrak eman, azken finean ez dira egunero sariak edo aipamen bereziak jasotzen, eta zentzuortan hortan, inork ez du lan egiten aipamena jasotzeko, baina askotan eskartzen dira ba, gauza ondo egiten ari garenaren e, mezu hauek ezta. E, guretzako aipamen berezi hau, sari hau, garrantzitsua da, ez? E, udaletxean, hasi asiatikan eta legealdia asia zigen duenetikan, argi genuen partaietzari e, indar berezia mabar geniola eta gakoetako bat transversalia edan zazen. Gizartea konplexua da eta zentzu hortan ikuste genuen e, udaletxeko departamentuen estanki horrekin hau zegoela eta badaude zenbait proiektu guretzako estrategikoak dianak, eraldatzea dianak eta sakonekoak dianak eta behi garatzeko e, modu berritzailean lan egin bar genuela zinezten genuen. E, horregatikan, lehenik eta behin e, formakuntza eman genien udaletxeko teknikariei, e, bestetik mailan maian kide izango zian horiek e, sinistu hartzuten parteietza eta lan egiteko eraberri hauetan, eta, eta ondorioz e, lan, lan maia hau genuen, ez? Erburu azartzen, denen artean da ikuspegi desberdinak izan pertsona eta departamentuen artean e, lehenengo momentutik proiektuak e, aurrera dinamika berritzaileak sustatzea. Beraz, Durangon ezingo naiz izan, ez naiz izan eta hemen dikan Tolosako udaletik, Tolosako alkaltzatik eskerrak eman sari hau. Aipamen berezi hau jarutzegatik. Bi esker.